Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, dobe esan da Gabon, gaur urriak 31 da, gau beltza ospatzeko eguna. Edo Euskal Herritik kanpo bazaudete, Halloween, Samhain, Noche de Muertos, edo Fitakon besteak beste. Gaur zauden lekuan zaudela kontuz mamuekin. Eta nahi baduzu, batu festara. Bihurrikieriaren jaia da gau beltza. Iluntasuna baliatuz, beldurra eman eta jasotzekoa. Beraz hemen doa proposamen bat. Etxean ditugun trapuz zein arropa zarrekin jantzi, aurpegia estali edo margotu eta kalera atera. Edo hasi kantuan, neguko jeien ezaugarria dira eskerrondak, ezaguna zaizkigu Gabonetan Santak eta bezperan edota inautiretan egiten direnak. Ba hasi kantuan eta eskatu gaztainak, janaria goxokiak edo dena delakoa bizilagunei. Zauzaretak azkezurrak, zurginek eta mamuak, gaur denak dantzan ari gara, hausoko akelarrean. Ira eta bira odeietan, irrintzi eta oiuak. Gau beltza, zendu sondo pasatzera. Gau beltza, beldur denak osatzera. Eta bai, batzuk esango duzu zergatik eginda azken urteetan hain ospetsu gau beltza. Bajaiak euskaratik eta euskaraz antolatu eta bizitzaren garrantziaz jabetuta, berreskuratzeko bidea abiatu zuelako euskaltzalen topaguneak. Eta horren emaitza da, gaur ospatuko dugun gau beltza edo arimen gaua. Baina aspalditik existitzen da gaua Euskal Herrian, testigantza ugari topatu ditugu sarean. Adibidez, honako hauek. Animen egunian, ohitura zarrazan Eibarren, jan da eran tabernan eikian moskortu arte. Baita kaleko neskamutilak, alkarregaz, baserrixetan gaztaina herriak jatia. Eibarren jasoa. Santo guztien inguruko gauren batetan, herriko gaztetxoak alde batetik bestera ibiltzen omen ziren jendea beldurtzen. Egun batzuk lehenago inguruko baratzetan kalabazak lapurtzen zituzten, gero ustu eta barruan kandelak sartzeko, mutrikun jasoa. Ezin dut burutik kendu edez, bihotzeko zu, maitena kazu, mesedez, esperantza, sartuta zainetan, etorriko da azken finean, bularra pistan, nere konkistan zaldian, gainean, talabazan, negozatan, sartua bilan, betiko talabazan. Tira eta andoainen kontatzen dute soroan arbi zamorroak jartzen zituztela, txoriak soroan jaten ez ibiltzeko eta batzuetan arbi eietako batzuk hartu eta adarra jotzen ibiltzen zirela. Amazon esaten dute kalabazaren barruan kandela sartu eta ipintzen zirela kanpandorreko bidean, eskairetan. Baizue, linternak ekarri ditu nik beraz argiak itzali eta hasiko gara beldurrezko istorioak kontatzen. Aioiene beldurrak harrapatu nau, gau osoa ez legez arau. Oiuka alarau. Beltza da gaua, denok kandela piztu gaztainak erre, bakalabazak ostu izarak jantzi, mamuzarrak berpiztu. Egia da kondaira asko kontatu ohi direla gau beltza edo Halloween gauetan, baina batzuetan errealitateak fikzioa gainditzen du begira. Honek pelikula bat dirudi, baina benetan gertatu zen. Gaurko egunez, 1973ko urriaren 31an, helikoptero batean egin zuten ihes Irako 3 presok Dublingo Montjoy espetxetik. Plana ederki atera zitzaion irari. Helikoptero bat alokatu zuten gidari eta guzti. Argazkilariak zirela eta hiriak airetik argazkiak atera nahi zizkietela esanez. Baina behin airean zirela, pilotua behartu zuten Montilluko patioan lur hartzera. Hasieran guardiek ez zuten zerkinik egin, defentsa ministroa zelakoan. Presok guardiak inguratu zituztela ikustean, berandu egizen. Muturren aurrean egin zieten ihes.
Irlandako Errepublikako gobernua lotxagarri utzi zuen ihesaldiak. Eta besti bat ere eskaini zioten gertakariari The Helicopter Song izena du, eta hauxe da. Must have been a bird that flew into the prison. One of these new ministers says the water in the joy. Early one morning as the branchmen they were sleeping, a little helicopter flew across the sky, down into the yard where some prisoners were walking. Get ready for inspection, says the water in the joy. And it's up like a bird and it's over the city. 3 men are missing, I hear the water cry. Sure it must have been a bird that flew into the prison. One of these new ministers says the water in the joy. Tira, eta mutiko gazte bat diktadore handi bat eraitzen saiatu zenekoa? Zer diozue? Hori ere bada beldurrezko pelikula bat egiteko modukoa, Gaurko egunez duela 89 urte, Anteo Zamboni gazte anarkista 15 urtekoa Benito Mussolini Italiako diktadore fascista hiltzen saiatu zen Bolonian. Erromako martxaren urteurrenaren ospakizunetan jendartetik Mussolinirengana hurbildu eta tiro egin zion. Utxe egin zuen ordea eta jarraitzaile fascistek hil arte jipoitu zuten. Gaztea identifikatu eta harrapatu zuena Carlo Alberto Pasolini izan zen. Oso ezaguna den Pier Paolo Pasolini idazle eta zuzendariaren aita. Atentatuaren ondoren gaztearen aitari eta izebari espetxe zigorra ezarri zieten, gaztearen erabakian eragina izatea egotzta. Boloniako kale anarkista batek gaztearen izena darama, Mura Anteo Zamboni bidea. Bertan daude hiriko unibertsitate fakultateenak. Ci metto più attenzione, sarebbe imperdonabile giustiziarmi sul portone, proprio nel giorno in cui la decisione è mia sulla condanna a morte o l'amnistia. Per strada tante facce non hanno un bel colore, qui chi non terrorizza si ammala di terrore, c'è chi aspetta la pioggia per non piangere da solo. Pier Paolo Pasolini aipatu dugunez, beste italiar zuzendari bat aipatuko dut nik. Federico Fellini gaurko egunez hiltzena 1983an, italiar zinema zuzendari, gidoilari, komikilari, aktore eta idazle izan zen. 20. mendean ospe handienetakoa izan zuenetako bat. King Kong beldurrezko pelikula konsideratu daiteke. Nire ustez bai, nik trauma pixka doakat. Bueno, gaurko egunez jaio zen Peter Robert Jackson, Zelanda berriko zinema zuzendaria. King Kongen 2005ko bertsioa zuzendu zuena. Hala ere, ezagunagoa da J.R.R. Tolkienen Eraztunen jauna izeneko eleberrian oinarritutako filmak egiteagatik. Aizu eta Titanic? Ze beldurrezkoa da? Aizue, jende askok itxasontziekiko trauma garatu zuen, pelikula ikusi ondoren, beraz, bueno, gaurko egunez estrenatu zen, 1987an. I feel you, that is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. Egia esan, abesti hau ez da bat ere Halloween edo. Hau betza girokoa baino izu. Egia da, ipatu behar ditugun gauzak badirela, pixka bat beldurrezkoak. Beldurtu egiten zarete, bi hitz esaten baditut, bi hitz hauek esaten baditut, Bito Kiles. Bueno, badakitze Bito Kiles fascista azkenean itzela azaldu Nafarroko unibertsitatean aurre ikusta zuen jarduedara. Eta horren arira, bere gezurren inguruan ariko gara, zezia gutxi. Ez. Bueno, baina ikuste dut egia esatera torriko dela gaur, Maialen Alberro Peralta, hori seguru. Bera, dantzaria da eta gurekin gaur kafe utxartuko du. Bai, bueno, ez dakit kafea badugu, baina kafe makina hau beti dago kaferik gabe. Bai. Zeo zeingo dugu ez, eta moldatuko gea. Agenda ere prest daukate, astebururako plan mordoa egiteko aukera emango izuet. Bueno, eta kontutxo gehiago izango ditugu zuekin elkarra banatzeko, baina orain hasteko prest gaude egia da, ez dugula mozorrorik ekarri, baina beldurrezko kontu batzuk kontatuko ditugu. Zuekin, Oiana Maritorena Gembe. Egunon!
Eta zuekin Eire Maia Manterola, egunon. Egunon. Eta ni goi hori ez aizarandian hau ze, ongi etorri guzti bigarren kafera. Ongietorri guztioi bigarren kafera gau beltz honetan, gaua, 10 eta 18 ditu egunak agian goizegi ospatzen hasteko, egun argiz, hementxe, kafe hartu berritan, baina gu ja giroan sartu gara, eta Rosaliaren bergain honek ere badu pixka bat animen gaueko kutua. Urriak 31 ditu, bigarren kafeak 1059 eta gu hementxe 3 gara, baina txatean gehiago beraz horrekin hasiko dugu gaurko saioa. Haupa neskak egunon, esaten digute. Egunon. Egunon. Eta aipatzen du Gorkak gaur oso guapo dagoela, bazkaria duelako. 50 urte betetzen dituzenen bazkaria, kinto bazkaria daukala, eta orduan guapo dotore jantzi dela. Gorka kontatu zein den plana, ze pentsatzen dut ez dela soilik bazkari izango. Ziur naiz, bazkariaren aurretik edo ostean edo izango dezuela beste ekitaldiren bat. Zer gehiago kontatzen dugu? Begira, pozik dagoela, 25 urte eman dituelako lanean, enpresan, eta erloju bat oparitu diotelako. Begira, ze politia. Niri enpresa honetan ez ditinak erlojurik oparitu, baina hor botatzen dugu. Ez dut maite jakite hurrengo asteburuan, Mugan taldeak joko duela Zumarragan, etxe ondoan, eta nik Bilbora junberdu dala bulego ikustera. Ara, hau gertatzen da izu, egoten dira horrelako hitzorduak gure herrietan, eta ezin 2etara edo 3etara edo 4etara guztietara joan, eta aukeratu behar, baina bakit aspalditik hartuta dauzkazula bulegoko sarrerak, beraz ez kezkatu, eta Mugan ikusteko aukera gehiago ere ikusiko edukiko dituzu. Eta txateko maite dutak irakurrita, gure maite dutak ere elkarbandutu beharko ditugu, eta nola, badakidan, oianari galdetzen badiot, izu horpeia jarriko didela, Eirerekin hasiko gara gaur. Eskerrik asko, Juri. Igual gaur ni pixkatu oiana naiz, Hau martxa! Justo karri dut. 10 minutu lehenu konturatu naizen ekala. Maite dutik gaurko. Pixka bat denboan atzen goet, eta gau beltzan inguruan itzeten egean ez, etorri za eskitola flashback txiki batzuk gaztetan, lagun bat nekan, Moli izenekua, Zumaiarra, baina beraita Irlandakoa zen, eta lokal batzekan Zumaian. Orduan, Halloween oso serio hartze genuen, eta ostakitak etorritzapen hori, igual aste arte xume baten, bere lokala jute ginala, pintura kutre batzukin arpea pintatze genuen, eta vampiroz jartze ginen, eta horritzapen oso nagat horrekin. Eta, nire gaite duta garai hoiei, eta, ilusioa itezegun, eta polita esatezala.
Entzun dugu Rosaliaren Bergaim eta orain ari gara Amaia Romeroren Aralar entzuten, gaur bertan kaleratu duen abesti hau. Egia da, gau beltzarako aproposa izan daitekela, entzun dugulako oraintxe bertan, ez? Irrintziak eta horrelakoak, baina egian pixka bat badelako beldurrezkoa baita ere Aralar izena jarri eta euskarari aipamenik egiten ez dion abesti bat kaleratzen. Eta zuko, Iana, zer maite duzu? Bat ez da maite dut edo maite dut ez, arraro xamarra. Bueno, gaur jarri dugu My Heart Will Go On. Bai. Zuk ezagutzen duzu, ez? Bai. Berriro entzun nahi duzu? Lasai. Eta aurrekoan ikasle txikiei jarri nien, estena erromantiko bat egin bartzutelako eta zakizzer, eta esan, abesti erromantikoren bat, eta atea zitzaidan, eta jarri nien. Jo, eta ez dakizu ez erantzun, ze kaka da hau, zer da hau, zakizzer, eta... Barkatu? Minintzian. Wow. Bueno, mineztaki baina pentsatu nun. Nola esaten ziaten, ze abesti arraroa, ez? Arraroa? Belanoli arrakala. Wow, eta esan nuen. Arrakala eta gero pentsau nun. Eta zer gustatuko zaie txiki hauei, ez? Hau arraro edo sentitzen badute, esan nun, ama zertara ohituko ditugu. Bueno, hor ere lanketa daukago egiteko. Eta baino betzen hori, nentorren maite dut ez batekin, eta aurreko baten, eta uste dut askotan gertatzen zaigula, kotxeana aipatu izan dut, ez? Kotxeak ateratzen dula gure txarrena, ez? Askotan. Aurrekoan zebrabide bat gurutzatu behar nuen, bizikletarekin nindoan, eta beste parez zetorren pertsona oinezko bat zen. Makuluekin zetorren, pertsona heldu bat zen, eta gorrian zegoen, gorri zegoen semaforoa. Ez zetorren kotxerik, egia da, eta pasatzen hasi zen. Eta kotxe batek bozina jo zion. Eta bere erantzuna izan zen, gazteleraz esan zuen, gilipollas, tenías markau a la derecha. Ados, ez dakit, nien nintzen konturatu, kotxeak zer markatzen zuen, ez? Eskubirantz edo ezkerrantz. Baina hala ere, semaforoa gorrian, bera pasatzen ari zen. Eta nola erantzun zuen, eta nola ateratzen dugun horrela gilipollas bat, horrela doan, kristona zerrakin jo nintzen, gaina, bera mantxo zijoan, orduan ez dakit, ezin baduzu azkar pasa, itxuen berde jarri arte, ez? Guztiz. Eta, horrelako esutan jartzen dute, eta batez ere nola erreakzionatu zuen, esan beharrean nahi, barkau, ez? Bai, igual kotxeak eman zion eskubira eta gero jarraitu zuen zuzen, baina, bueno, zu gaizkiari zinen pasatzen, orduan, pixkasutan jarri nindun, eta esan hau, maite dut ez bata. Bastante poetikoa da hori kontatzia kanta honekin. Baina, bueno. Gauza bada, abestia gustatzen baina, beste gauza bada esatea, abesti hau arraroa da. Baina, horrela esaten zian, gaina, asko maite duten ikasle batek eta hola oso natural. Baina, ze gauza arraroa, ez, zani? Arraroa irutzen zaizu abesti hau, ai ama. No, guaz. Ai, ze pena. And never let go till we're gone. Love was when I loved you one true time. I hold you in my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart must go on. Tira, guk hemen gau beltza ospatuko dugu, baina egia da, Estatu Batuetan adibidez, Halloween ospatzen dutela, eta mozorrotzeko ohitura handiagoa dagoela, eta gainera, uste dut, ja urteak direla galdu zutela beldurrezko gaiakin mozorrotzearen kontu hau. Ja, mozorrotzen dira edo zer gauza. Da, inauterietan hemen egiten dugun bezala mozorrotzen dira, eta nik nire maite dutean gaur aipatu behar dut, gustatzen zaidala egun hau eta egun haue, bihar edo etzi, saretan ikustea, jendea zertaz mozorrotu den. Ze, niri mozortze asko gustatzen zait, badakizuen, ni Tolosan jaio nintzen, Tolosan inauteriak oso garrantzitsuak dira, eta orduan, gustatzen zait mozorrotzearen kontu hau. Eta gustatzen zait ikustea, ez dakit abeslari, aktore, ospetsuek eta, zer erabakitzen duten mozorro gisa Halloweenean, gero agian ideia batzuk hartu eta otsaian guk inauteriak ospatzen ditugunean, agian baliagarriak direlako. Eta adibidez ikusi dut, jende asko mozorrotu dela Lubreko lapurretaz, eta iruditzen zait oso mozorro ona, agian otsaierako egun baterako nik
lapurtu ingo dutela mozorro hori, eta hortaz mozorrotuko naiz, asko gustatzen zaidalako. Zuri lapurretak asko gustatzen zaizkizu, orduan. Asko gustatzen zaizkit. Hori bat, eta bestea ikusi dut, oso orain, pop kulturan, modan dauden gauzetak mozorrotu dela jendea, ez? Labubuetaz mozorrotu da jende asko, jana bakizu zeran labubu bat? Ja, hor ere arrakala nabarira, beste alde batera baina. Labubu. Ezakit oso ondo nola saltu dira. Monstro txiki batzuk, jendeak eramaten dituenak, zintzilik, boltxotik, motxilatik, eta horrela. Oso modan da. Oso modan egon dira, eta labubuz mozorrotuta ikusi dut jendea. Duela hilabete batzuk espaziora joan zen emakume talde bat, tartean Katy Perry zegoen, ikusi dut jendea mozorrotu dela Katy Perrytaz espaziontzi hartan. Bueno, egon direla horrelako mozorroak, pop kulturarekin zerikusia daukatenak, eta joango naizinik gehiago kuskusiatzen, eta hori asko maite dut. Kuskusiatzea, naiz eta gero niri gustatzen zaidan baita ere originala izatea, eta egia batzuetan, estatu batuetatik etortzen diren irudi hauek ez direla baliagarriak niretzako gustatzen zaidalako agian Euskal Herriarekin lotura duen mozorro bat, ez? Nueva Yorken ez da inor mozorrotuko ez dakit, mitoaroko Junen Ogeirasetaz. Baina egian, hemen Euskal Herrian ikusiko dugu norbait horrela mozorrotuta, eta horrelako kontuak, baina niri gustatzen zait kuskusiatzea, eta orduan, maite dut urteko garai hau. No está aquí mamá, no está aquí, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí, no está aquí mamá, no está aquí, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí. Eta hoiana, probestuko dugu gure lehenengo gonbidatua jada estudioan dagoela, berari galdetzeko zer maite duen. Bai. Animatuko duela esatera. Orduan, gerturatu dadila beldurrik gabe Maialen Alberro mikrofonora, eta konta diezagula zer den maite duena. Maialen, egunon? Egunon. Zer modu zaude? Oso ondo, pixkat urduri egia. Urduri zaude? Bai, da. Eso jatorra gara, Oso jatorra gara, ondo tratatuko zaitugu. Jakin nahi dugu, zer maite duzun, zer duzun gustoko? Egia esan nire familiakin egotea maite dut. Justo atzo nire urtebetetzea izan zen, eta izan un aukera beraikin beste behin ospatzeko, eta oso alaitasuna meten dian gauza da egunero, eta gero eta gehiago baloratzen dut, kanpan egon da, bueltatu nahi zenean, espazio handia ematen diot nire bizitzan. Ze polita, gauza politak dauzkazunean inguruan eta baloratzen dituzunean. Horrela, maite dutak elkar banatuta, bagoaz, kafe hutsa hartzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Maialen Alberro Peralta, Donostia, dantzaria. Txikitari gustatu izan zaio dantza. Ama dantza eskoletan egoten zen bitartean hor aritzen zen begira. Agian, beti izan du garbi bere ibilbide profesionala dantzara bideratu nahi zuela.
Txikitan, urteak eman zituen Donostiako Anaiak dantza eskolan, eta ondoren, Burgosera joan zen bertako Ana Laguna eskolara dantza klasikoko ikasketak egitera. Bertan, graduatua eskuratu zuen. Horrez gain, bere formakuntzan sakontzen jarraitu du, eta hauetako askoren bidez, euren konpainietan ere lan egin du. Israelgo Kamea Dance Konpainien aritu zen, Badalonako Korpo Dan proiekten, eta egun Euskal Herrian dabil hainbat konpainiatan lanean. Dantza zen, daben, edota zirkusen. Horrela azken urteetan, mundu osoko koreografoekin lan egiteko aukera izan du, eta dauka. Gil Harush, Emil Camacho, Giovanni Insaudo, Adi Salant, edota Paolo Movic, besteak beste. Dantzaz konpainiarekin, Ubuntu, Ona edota Agurra lanetan ikus dezakegu. Lehena otsailaren batean estreinatu zuten. Nelson Mandelak eta Desmond Tutuk ezagutzera emandako filosofia etikoan oinarritua. Donostian egoitza duen zirkus konpainiaren sustrailanean, dantza garaikideko zatiak irakasten edo errepikatzen aritu zen, eta euren proiektu berrian, Kaosen ikusteko aukera izango dugu. Horrez gain, urriaren 5ean, DAP konpainiak estreinatu zuen azken lanean ere ikusi ahal izan dugu. Azalan. Donostiako Gaztezenan estreinatu zuten, eta galdera bat du atzean lan honek. Etorkizun hobe baterantz goaz, ala erabaki txarren ziklo batean gaude harrapatuta? Duela gutxi, Alex Vallejo bitxigilearen desfile batean ere ikusi ahal izan dugu. Beraz lan askorekin dabil buru belarri. Eta ez dakigu agendak nola lotzen dituen, baina gurerako ere tartea egin du gainera gaur, atzo bere urtebetetza izan da. Beraz ongi etorri, bigarren kafeko kafe utxera, Maialen Alberro Peralta. Mi esker. Azteko, zorionak. Zure urtebetetzea, txatean ere jarri dute zorionak, jijiji. Bai, zorionak hemendik. Aizu, urtebetetzeak luzatze zaleak garago hemen, urtebetetzeak ospatu behar dira, bakoitzak erabakitzen duen tamainan. 3 egun nahi dituzula? 3 egun. Ez duzula ospatu nahi? Ez ospatu, baina bakoitzak aukeratu dezala. Lehenengo galdera nik egingo dizut, eta ez dauka zerikusirik berez zure ibilbidearekin, baina guk gonbidatu guztiei egiten dizkiegu, 2 galdera, eta zuk aukeratu behar dezu bietako zein erantzun. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina, pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan kontatu dezakegu soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken. Hori da lehenengo galdera, eta bigarren galdera da, eta honek agian gaurko egunarekin zerikusi handiagoa du, baina jendeari ez zaio gustatzen erantzutea, da ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Beraz, zure eskusten dut, zinemarena edo hiletarena. Bale, pues agian bigarrengoa. Ausarta. Egia zen ez naiz oso ona funeralekin eta agur esatearekin, baina egia da nire funeralean artea presente egotea gustatuko litzaidake. Ez dakit oso komuna den edo asko gertatzen den, baina, musika agian normalagoa da, baina, agian dantza, inoiz ez dut pentsatu egia esan, baina sartuko nuke eta, saietuko nintzateke ere argazkiei edo bideoi agian momentutxo bat ematea, gogoratzeko nola izan nintzen eta ze gauza bizi ginetun elkarrekin. Begira, egunero egiten dugu galdera hau, eta musika bai aipatu dutela hainbat gonbidatuk, baina dantza, lehenengo aldia dela, norbaitek esaten duena, bere hiletan, dantza egoteko, eskaera edo egiten duena, beraz, oso ausarta, galdera hori erantzutagatik, eta gainera originala. Toren galdera serioagoak. Oianak egin. Maialen, eskerrik asko, ona etortzagatik. Lehenengo galdera nik esan dut, uste dut, ama hortxe ibiltzen zenean dantza saio batzuk eta hartzen edo, ibiltzen zinela kuskusian edo txikitatik gustatu izan zaizu dantza, beti izan duzu oso garbi hori zela egin nahi zenuena? Egia esan, beti egon naiz dantzatzen, beti gogoratzen den nire burua dantzan, izpioan horrean lagunekin ikastolan, baina egia da, dantzan hasi nintzen arte,
ez nun desizioa errez hartu, esango dugu. Nire ama eta nire gurasoak ikusten zidaten dantzatzen, pues beti esaten zidaten, venga, apuntatu dantzara, edo hasi. Eta ni ez dudala nahi, dantzara ez dudala nahi. Eta batean egun batetik bestera, pues, ama, usteet dantzan hasi nahi dudala. Eta hola izan zen, baina bai, kostatu zitzaidan pausoa ematea. Eta orain pentsatzen duzu nola da posible nik hori pentsatu izana? Bai, ezakit egia santze. Horatzen naiz, olentzero batzuetan ere, pues dantza arropa oparetu zidatela, eta ni aserre, bai. Eta bai, da egun batetik bestera, pues ulertu non, pues dantzatu behar nola, osea, hori zela zuen. Bai, hori nintzen, orduan. Bueno, niri gertatu zitzaidan, eta tontakeria bada, baino gogorarazi egin dit. Nik txikitan uste nuen piperrak ez zaizkidala gustatzen. Uste nuen, baino benetan, bai. Eta orduan, urte asko pasa ditut, etxean, xolomak piperrekin, da nik esaten nien gurasoei, gogoratu, nereak piperri gabe. Eta gero egun batean, ez dakit zergatik piperra janon, eta esan nuen, zertan aritu naiz urte luze guzti hauek nik piperrak entzeko eskatzen. Niri piperrak gustatzen zait. Eta orduan, hor hasi zen, hori ere kontatu behar dut, urte luzeko gezur bat, ze gero ja lotxa ematen zidan onartzea. Piperra gustatzen zaidala, eta orduan, etxean gezurra mantendu nuen, eta etxetik kanpo, droga moduan, taberna batea joten banintzen, edo lagunekin edo amonak bokadioa prestatu behar bat, orduan. Eta nola izan zen zure konfesioa? Armairutik atatza bezala. Egun batean esan nuen, disimulatuta egin behar dut, eta egun batean, familia bazkari batean, piperrak agertzen direnean, ez dut, ezer aipatuko. Eta jasan pentsatu nuen, eske gainera ohartu egingo dira, eta etzen inor konturatu. Jain ditute, eta inor ez. Kaferik ere ez dut hartzen, eta gurasoen etxera joten naitzen bakoitzan, ama kafea eskaintzen dit, 30 urte dauzkat, eta ez da konturatu oraindik. Tira, horrelako pasa izan. Klase hortara apuntatu eta gero urtetan aitu zinen Donostiako Anaiak dantza taldean edo akademian, eta gero Burgosera erabaki zenuen bertara dantza klasikoiko ikasketak egitera joatea. Zer eman dizu Burgoseko formakuntza horrek, eta dantza klasikoa ikasi zenuen, baina dantza garaikidean ere bazabiltza, beste estilo batzuetan ere, konta iguzu pixka bat hori. Bai, egia esan Burgos izan zen, nire lehenengo pausuak bizitzan orokorrian guztian, deskubrimiento itzela nire buruarekiko eta harremanekiko ere bai. Orduan izan zen oso esperientzia potentea, baina aldi berean hori polita, gutxinaka dena lehenengo aldiak, eta dantzarekin ere bai izan zen nahiko gogorra ordu asko genitu kontserbatorioan, baina argi neukan orduan aurkitu nuen ere bai talde oso berezia, oraindik kontaktuan jarraitzen dudana, eta izan zen, han eukinun argi hau izango zela nire bidea, eta fokoa mantendu nun, eta nahiz eta urte asko izan, Burgosek izan, oso espazio berezia dakan ere bihotzan, bai. Eta ondoren beste leku batzuetan ere aritu zara, ez? Bai formakuntza jasotzen eta baita konpainietan lanean ere. Kanpora begira, edo kanpoan aritu zara, esan duzu orain etxean, ez? Familiaren, leku seguru hori, eta kanpoak zer eman dizu? Garrantzitsua da hemengo dantzari batentzat kanpokoa ere ezagutzea, beharrezkoa akaso? Edo... Esango nuke pertsonaren arabera. Ni argi nun atera behar nula mendikan nire bidea aurkitzeko. Banekilako ere hemengo dantza mundua ez dela hain handia. Naiz eta bueltatu nahi zenetik konturatu naiz nahiko handia dela ere bai, beste modu batean, baina asko mugitzen dela dantza mendikan. Baina egia da, ni horrela ulertzen nun behintzat nire buruan, probatu behar nula kanpoan, baina nire ikusteko ni nola nengon, edo hori zen benetan nahi nuna, nire bizitan zen esaten nuen, profesionala izan nahi dut, baina horrek daraman guztiarekin. Eta esango nuke, probatu behar dezu, hola sentitzen badezu, ni egia da probatu dut, bizi dut gustatu zait, eta orain ulertu dut edo,
behintzat momentu honetan konturatu naiz, bueltatu nahi nula, orduan. Baina bai, animatze jendea, pues hori, behintzat zalantza edo... Baldin badauka, ez? Probatzera edo. Esan duzu, eta orain bueltatu zara, nola sentitzen zara etxean berrizera? Aipatu duzu familiaren garrantzia, ez? Zuretzat, eta esan duzu ere, ikusten duzula hemen badagoela dantzarentzat espazio bat, agian lehen gutxiago ikusten genuena, baina orain handitzen ero ari dela. Nola sentitzen zara zu berriz ere hemen? Oso eroso, egia esan oso etxekorra naiz, eta etxea, familia eta dantza, elkarrekin egotean erizat zorte handia da, esaten dudanean hemen dantzatzen bizi naizela, pues oso zorte handia dakadala usteet, asko dago egiteko hemendikan eta konturatzen nahi naiz hori pues, interprete bezala edo, ideia oso politak aurkitu ditut nire inguruan, así que, bai. Aipatu ditut ni biografian, eta orain pixka bat sakonduko dugu, ez? Lanean ari zaren konpainia hauetaz, adibidez. Dantzaz, aipatu dut, dantzazen lan ezberdinetan zabiltza, batetik bestera zabiltzate, hemen izan ditugu, olatzegia eduki genuen, dantzazen dabilena, Aitzol ere izan dugu, bere zuzendaria ja ez dena Fernandori izan genuen. Konta iguzu, zer da dantza zuretzat, eta uste dut, ematen duela oso oinarri ona, ez? Gazte dantzariei ematen dizue, eta aukera ona, ez? Profesionalizazio horretan hasteko edo. Bai, dantzez, nire da egin dudala pixkat alderantzizko bidea, baina dantzez netzat izan da disfrute ikaragarria, uste eta aurkitu dela dantza, eman diot nire gorputzean eta ezakiteleku sano bat dantzari, ezakit nola esan. Izan dut aukera oso direktora zuzendari ezakit. Asko oso ondo guiatu gaitu ezakit nola azaldu baino. Ezakit dantzaz eman digu aukera benetan gu izateko egunero ikasteko, baino ez alde exigente batetik, baizik eta gure burua erronkatzat hartuta eta ezakit oso garrantzitsua izan da nire karreran. Orain norbaitek stream bidez ikusten bagaitu, uste dut ona ikuskizuna ikusten ari ginela, bertan gainera zu horre lehenengo planoren baten agertzen zarela, beraz ikusten zutenentzat, hortxe zegoen bideoa. Sustrai ere, Zirku SS konpainia, zirkus, beti gaizki esaten du, landerrek akatu ingo nau azkenean, zirkus konpainiarekin, aipatu dut, gazteleraz erabiltzen da terminoa ez, repetidora, ez dakit euskaraz errepikatzaile gisa ulertuko litzateken, baina beraien lehen piezan sustraien aritu zinen zati koreografikoa, Gil Jarusek sortutako hiek, gero zu irakasten edo dantzariekin egiten, baina orain ere, omen zabiltza, eta gainera landerrek esan didan ez, zu izango zara kaoseko protagonista. Hola, esan dit berak. Niretzat izan da, ezagutu nun taldea sustraiekin, egia esan bertako artista askok ez duten egiten dantza, beste batzuk bai, orduan han egon nintzen pixkatela laguntzen, eta orain zirko munduan sartzea benetan ilusio handia ematen dit, niretzat beste erronka bat da, asko, admiratzen dut haien lana, eta gainera taldea polita denean izango da oso azteko gogokin, gogo handia ditu da azteko, eta nik uste izango dela proiektu super polita, oso garrantzitsua, nik uste izango dela, ikusi beharko dela. Aipatzeko zirkus konpainia da Donostian egoitza duen zirku garaikide konpainia, ez? Lehenengoetakoa edo lehenengoa izango ditzateke, eta Lander Briones da bere zuzendaria, eta irailean duela 2 urte edo 3 urte dagoeneko, ez dakit ja sustrai estrenatu zenean, orduntxe izan genuen gurekin elkarrizketan. Eta kaos orduan etzarete hasi oraindik prestatzen. Izan dugu lehenengo egoitza, Getxon, eta orain urrengoaren zain gaude, izango dela nik uste nahiko goi,
gutxi barru, baina oraindik ez dakigu noiz izango dan, así que bai, gogo handikin. Eta zuk garaikidea bakarrik ingo duzu edo zirkuko elementuak ere egingo dituzu? Ba, ideia da, Dena. alik eta gehien sartea beraien munduan erosa, dena pixkat fusionatzea, orduan, beraiek dantzatzen dute, eta ni ja pixkat gauza batzuk egiten hasi nintzen, baina gustatuko litzateke beraiekin benetan entrenatzea eta ikastea alik eta gehien bai. Zezona, nola entrenatzen du Maialenek? Nola egiten duzu? Egunerokotasunan, egia da dantzaz konpainiak bertan zaudetenan ez, badituzu ordutegiak eta horrelakoak, baina bestela zu nola joaten zara trebatzen? Ba, orain, klase asko ematen ditut, ni dantzazetik parte, klaseak ematen ditut, orduan batzutan hartzen ditut klase horiek entrenamendu gisa, eta gero beti gustatu izan zait entrenamendu komplementario bat gehitzean ere eguneroko, bai. Ze uste dut oso garrantzitsua dela, ba, naiz eta baletiko klaseak hartu eta beti pixkat komplementario, bai, entrenamendu komplementarioa egitea, orduan batzutan joten naiz entrenatzera nire kontu edo, zentro batera, eta hori, bai. Aipatu duzu klaseak ematen dituzula. Bai. Zer saiatzen zara zure klase horietan ikaslei transmititzen? Nola egiten duzu hori? Ba, beti esaten dut niri funtzionatu izan zaidana, saiatzen naiz berai transmititzen. Osea, ez naiz irakasle gogorra, niri hori inoiz ez zitzaidan funtzionatu. Saiatzen naiz beraiei benetan ondo dakitena azpimarratzen edo, ez? Hori da. Eta bestea, beti bai, apoio moduan egotea, iruditzen zait oso garrantzitsua. Ze ikusten dut dantzan beti naiz eta amateur moduan beti dago hor burua egunero baitzen eta saiatzen naiz hori. Disfrutetik jotea eta ez zain beste gaizki dagona ikusten. Nik aitortu behar du nik dantzako klasikoa ezagutu nuen Gil Jaruxi esker, berarekin hasi nintzen klaseak hartzen, eta noizbait hortezkatu izan da Maialenengatik. Eta oso gustura aritzen garela berarekin eskola jasotzen. Eta ez da hola zorrotza. Neri kosta iten zait, baina saiatzen gara aldeguna. Baina bai, oso irakasle ona da, beraz? Nahi duenak egin dezala berarekin dantza. Eta aipatuko dugu ere, urriaren 5ean esan dut, DAB konpainiaren azala lana, estreinatu zenutela, hemen ere izan genituen, bere garaian beste lanen bati buruz uste dut hizketan. Konta iguzu zer izan da lan hori, oraindik biran zabiltzate, ez da, berarekin? Bai, bazala izan da 2 hilabeteko prozesu, bai, sorkuntza prozesua, eta egia esan, talde berri batekin ere, ze beraiek bidira, baina bost dantzariko lehenengo pieza izan da, eta oso lan berezia, jende asko izan ditugu inguruan lan egiten, jantzikin, dramaturgiarekin, musikarekin, orduan izan da oso lan zorrotza egia esan, mugimendu pila bat, informazio pila bat buruan, baina nik uste izan dela polita emaitza, eta berri izan dutzeko gokin egia esan, ja endaian dakagu hor apirian edo dakagu beste bolo bat gehiago ateratzen diran. Eta nik esan dut galdera batekin, ez? Abiatu zela lan hau, eta okerrezpanago Goiurikola aurpegia jarri du, ez da? Bai. Galderarekin geratu naiz. Eta galdetu berri zingo dut. Galdera edo beintza sinopsian edo ez dakit non topatu dudan. Etorkizun hobe baterantzgoaz, ala erabaki txarren ziklo batean gaude harrapatuta. Ez dakit galdera hori planteatu egin zitzaizuen, eta hortik pixkat sorkuntza, improvisazio edo erantzunen bidez joan zen, edo nola izan zen? Ba, galdera izan da gure gida prozesu guztian zehar, eta egia esan ez diogu galdera erantzun zehatzik eman, utzi dugu pixkat irekitagu, egia da bai pentsatu dugula erantzunari buruz, eta eman ditugu erantzun ezberdinak bakoitzaren arabera, baina piezan ez da ikusten erantzun zehatzik eta gainera gonbidatzen da ikusleari bakoitza bere reflexioa egitea.
Hori aipatzen genuen joan den astean ere, ez, arte eszenikoek eta horretarako, ez, aukera ematen dutela askotan galderak planteatzearena eta erantzuna pixka ikuslegoaren buruan edo hausnarketarako aukera ematen. Eta uste dut, nik ez dutan ikuskizuna ikusteko aukerarik izan oraindik, baina bakoitzak irudikatzen duzuela elementu ezberdin bat, gorputzekoa baten bat, azala da, bestea zainak, zu zainak zara? Bai, hori da. Gure jantzitan, hori batek ditu zainak, bestea ditu bitiligoa, orduan, bestea daka bizkarrezurra, osea, bai, saiatu dira isladatzen pixkat azalak ditun ezberdintasun hauek, eta bai oso jantzi bikainak bai egia esan. No florece, pasó lo que tenía que pasar y no pienso hacer nada más que quedarme aquí cuidándola, pasó lo que tenía que pasar. Ikusten ari direnek ere hortxe bideoa ikusten dute, eta gonbidatu ditugu jantzia egin dutenak elkarrizketa batera, beraz, espero dut. Bai, ez, beraiek harremanetan nabil, beraz, topatuko dugu eguna ere, guri arte eszenikoetako alor guztiak interesatzen zaizkigu, argiteria, dantzariak, aktoreak, jantzietaz arduratzen direnak, denetarik zailagoa da, baina saiatzen gara beti, ez, denak hurbilarazten. Eta eskuartean esan dut proiektu pila bat, eta biografia nola aipatu dut gainetik, eta justo ez dakit joan den astean izan zen, Ales Vallejo bitxigilearen desfilea, oso irudi politiak eskaini zenituen, zuk bereziki, ez? Konta iguz, ez dakit irudiak ikusteko aukera izango dugun, Laizter, bale. Baina beraiekin egin dituzu, gauz ezberdinak uste dut, alde batetik bideoren bat beraien bitxiekin, eta gero desfilean bertan ere, oso era berezi batean. Nola iritsi zitzaizun proposamen hau, edo nola izan zen? Nere lagun batek ezagutzen ditu, eta nire izena jarri zuen hor mailan, eta batean hor ikusi nuen nire burua, ezakit ondo nola, baina egia da oso asko gustatzen zaidala ere ambito hori, eta nire lehenengo aldia zen desfilatzen, baina soineko zoragarria neukan, egia esan bera bakarrik dantzatzen zuen, eta bai, bitxiak zer esan, osea, bai, increíble. Ikusi dugu gainera, iruzkinetan jendeak, ikusi dugu desfilearen irudiak saretan ikusi ditugu, eta iruzkinak dira, zoragarria, txonditutak geratu naiz, zorionak lantaldeari, beraz, jendeari asko gustatu zaio. Bai, oso eskertu egia esan, bai, esperientzia oso berezia, eta bai. Eta nola egiten duzu dana egin alizateko? Ze nik uste nuen egia da dantza zen, ez? Bazenutela hori egunero zaudete hor, baina horrez gain 1000 gauzetan zabiltza. Eskuartean aipatu ditudan proiektu ez gain gehiago badituzu, edo ja. Badaude. Bueno, beste bat esango nuke, ematen ditut klaseak gaixotasun mentalak dituzten emakumeen fundazio batean, orduan, dantza ere arlo horretan sartzea oso garrantzitsua iruditzen zait, eta egian, dantzak guztirako balio du, eta denei egiten dugu eta niri ere egiten dit Beraiekin aritzeak ez. Hori da, hori elkarronatzea, espazio eta momentu horiek elkarronatzea dantzaz gain, orduan, baina nik uste dena oso ondo laburtu dezula. Eta nola egiten duzu lan pertsona hauekin? Dantza tailerrak dira, orduan saiatzen naiz pixkat denetarik sartzea espresioa, ahotsa, beraien taldearekiko harremanari bai, begirada, pixkat denetarik egiten dugu, eta beraiek ere nik uste espazio horretan animatzen dirala egitera agian. Agian aske sentitzen dira edo eroso. Seguro. Bai, lehenko egunean esan zidaten. Uste dakadala 20 urte, bueltatu nahi zela nire gazte egunetara, eta bai, oso... Zederra hori ez entzutea. Bai. Askotan hemen aipatzen da, ez, artearen balioa terapia bezala edo beste arlo askotan, ez, bakarrik ikuskizun eta horrelako bezala, ez da. Eta behin esan zenuen, eta nik uste dut agian honekin ere lotuta egon daitekeela. Dantza ikusten zenuela ari zela garatzen. Agian lehen ikusten zenuela bakarrik interprete bezala, dantza aria izango naiz hemen eta hemen, baina ikusten duzula dantzak ez, askoz ere aukera gehiago zabaltzen dituela.
Bai, dantza eguneroko bizitzan dago edonon nik uste, eta denok dakagu barruan modu batean edo bestean naiz eta gehiago edo gutxiago espresatu, eta konturatzen naiz hori, hurbildakan, pertsona hurbiltzen danean dantzara edozein modutan, ateratzen dirala, berak pertsonak ezagutzen ez dituen gauzak, eta agian komunikatzeko edo hori elkarbanatzeko gogoa ere bai. Orduan, bai, nik uste oso aberasgarria dela zentzu askotan, eta gustatzen zait horri, bai. Garrantzia ematea. Bai. Edozein animatuko zenuke dantzatzera, nik uste dut askotan, eta aspaldi igual ez atera, ez? Baina hemen dantza hitzen duen eta jendeak esaten du, nik ezakit dantzatzen, ez? Betiko zea hori. Eta ez dala muitzea, barrutik atatzen zaizula, ez dela egitea ez dakiz ze postura eta ez dakiz zer, ez? Baina oraindik hor badago arresi txikitxoren bat, edo puskatzen ari da eta gero eta askeago eta jendea, beste modu batera ari gara ezagutzen geure burua gero gorputza, edo oraindik kostako. Eski ematen du, dantzatzeko ondo dantzatu behar degula. Perfekzioa bilatu behar degula, eta nire bakarrik mugitu ondo pasa, eta ja izango da, horrekin nahiko izango da. Baina bai, nik uste agian gutxinaka ari gehala, gure buruari uzten piskat erlaxatzen anbieto horretan, baina beti esan dit eski, zu ondo dantzatzen zu, ni zure ondoan, eta eski nina ez zurekin harreman bat eukitzea, eta zerbait elkarronatzea, eta listo, orduan, konfiatzen dut, edo, hor dakat, saiatzen gehan dantza, nahiko, bai, ze, azken finean, hori da, ondo sinditzea egiten dugunarekin, orduan. Ze derra Maialen. Eta Maialenek badauka momenturen batean bere sorkuntza bat egiteko ilusio gogoa, etorkizunera begira, agian jaburuan zeo horrela sortzen edo... Egia esan izan bet, baina oraingoz ikusten dut hainbeste ideia polita daudela inguruan, eta hainbeste jende beraien ideak paperan jartzeko goga dutela, ni oraindik ez dut uste dakadala zerbait berria edo interesgarriagoa elkarbanatzeko. Orduan oraingoz interprete aldean oso gustura nago, eta irakasle moduan ere bai, ez dakit sorrutzaile moduan ikusten dudan dena buruaren ikan, baina, agian etorkizun batean, ez dakit. Solo sois un recuerdo y su rey. Iruzkin badaukago. Bai? Bai. Bota. Mila esker aipamenaren gatik. Besarkada bat Maialen eta Bigarren Kafeko talde guztiari dantzaz konpainia. Aiba! Tenías todo lo que todo el mundo quiere. Horrelakoak gertatzen dira irratian. Ze sorpresa. Ez dakit, entzuten hariko zen edo. Neskak pena ematen dit, baina minutu bat falta dago izeko 11etarako, eta guk entzulek badakite goizeko 11etan beti bazken ordu gora jo behar dugula, jakiteko zer ari den gertatzen munduan gu hemen hain goxo gauden bitartean. Beraz, agurtu egin beharko dugu. Bai, eskerrik asko guretzako tartea hartzeagatik, eta jarraituko zaitugu emanaldiren batean ikusiko zaitugu dantzan, eta albada klaseren bat ere hartuko dugu. Hasi gara, Oiana, hasi zara guain agendan ere gauzak apuntatzen. Baina honetarako hartuko dugu tartea, bai. Mila esker gonbia benagatik. Zuri. Benetan. Baina esan bezala 11ak dira puntu-puntuan, eta gu Babaz Estudio Zentraletara azken ordua ezagutera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, Bigarren Kafea. Egunon, Garazi Kastaino.
Egunon, Goiuri, zer moduz begira azken ordukoa, geure mugetatik kanpo, baina atzo Iruñean Bito Kilesi ultraeskuindarra izan genuela, horren arira ekarri nahi izan dizuet azken orduko albiste hau. Francisco Franco Fundazioa desegiteko prozesua abiatu baitu Espainiako gobernuak. Fundazioak orain 10 egun ditu Kultura Ministeriaren aurrean alegazioak aurkezteko. Frankismoaren apologia egitea, biktimak humilatzea eta interes orokorreko helburuak ez duten jarduerarik egitea dira 37 orrialdez osatutako ebazpenaren oinarri nagusia. Espainiako Kultur Ministerioa iazko ekainean hasi zen fundazioaren inguruko informazioa biltzen, txosten bana eskatu zien fundazioen erregistroari alde batetik eta memoria demokratikoaren estatu idazkariari bestetik, eta ostiral honetan desegitea eskatu du. Fundazioak 10 eguneko epea du ebazpenaren aurkako legitea aurkezteko, eta azken hitza epaitegiek izango dute. Bien bitartean, fundazioaren jarduera mugatzeko edo eteteko kautelazko neurriak eskatuko ditu ministerioak, ikusi beharko, ia neurri horiek martxan jartzen diren. Bien bitartean, eta orain bai geurera itzuliko gera, bertan bera gelditu da Angula Arrantza, Bizkaia eta Gipuzkoan, 2025 eta 26ko jardunaldirako. Txostenak espeziaren egoera kritikoa geharian utzi ostean, iritsi da erabakia, baina azaroa amaia arte izango da errekurtsoak aurkezteko epea kasuenetan ere bai. Horretaz gain, Arrantza bertan bera uzteaz gain lanerako foro bat sortuko du lakuak, 2010ko Angularen kudeaketa planaren berrikuspena egiteko. Bi aldundiak parte hartuko dute bertan, zientzilariekin, ordezkari ekologistekin eta anguleroen elkartarekin batera. Eta amaitzeko gertutik jarraitzen ari gara Goiuri, Guineseko sutea, basoan izandako sutea, goizaldeko lehen orduan, goizeko ordu batak aldean piztu da, su hori, eta momentuz bi foko daudela jakin badakigu, oraindik ere bat inguratuta zuten, baina bigarrenera iristea zaila izaten ari da, une honetan, alde batetik oso inguru malkartsua delako, beraz, irisgarritasun zaila dago inguru horretan, horrez gain, haizetea eta haize ufada handiak dabiltza inguruan, errepidei dagokionez jakin behi 3650 errepidea erabat moztuta dagoela, sutearen ondorioz, bi noranzkoetan, Zaramillo eta Kuadra artean. Eta haizea izpide dugula, jakin ere, arazoak izaten ari direla, Loiuko aireportuan hegazkin trafikoarekin hain zuzen ere, Madrildiz zetorren hegazkin bat, honezkero, atzera buelta egitearen beharrean ikusi du bere burua, lur hartzeko arazoekin. Beraz, hori esek, Goiuri azken ordukoak. Eskerrik asko Garazi, ari gara hemen Gau Beltzarekin, amesgaizak gora eta bera, eta Loiun lurrartzea hori bai dela benetako amesgaizta. Adi egongo gara, ea sutekin zer gertatzen den, eta guk aurrera jarraituko dugu, eraz? Besarka bat, Garazi. Ederki, gero arte, mila esker. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ate guztiak itxita, zeuden lekuan, leioak irekitzea, zen helburua, kantuen bidez ulertu, gure munduak gulertzen ez, gintuenean, etorkizuna. Badakizan bezala urriako 31 da, Gau Beltzaren eguna, behin eta berriz errepikatzen ari garen moduan, eta Gau Beltza denez, ekitaldi ugari egongo dira egun hauetan gure herrietan, egun hauetan gaur bereziki, denetarik egongo da, kontuz, kalera ateratzen baldin bazarete, mamuak ikusten badituzue, lasai, ez duzue bapatean superbotere bate eskuratu, da Gau Beltza delako, eta jendea mozorrotuta dabielako kaletik baino egin. Egia da, esaten dute, Mexikon ara sinesten dute, egun hau baliatzen dutela hildakoek bizitan etortzeko, beraz, adi egon, eta kontu zibili. Begira, orain idatzeko diot, gure lankide izandako Iñaki Lasari, bera Mexikon, bai? Mexikon dabil bizitzen, beren eskalaguna mexikarra da, eta Donostiko etxea utzi, eta antxe joan zen Mexikora bizitzera, gure Iñaki, abandonatu gintuen, baita ere, hemen bigarren kafean, aspaldi ez igula jaramonik egiten, baina tira.
barkatuta dago noski. Mexikon bizi da, eta saretan jarri du aste honetan, bere lehenengo aldiz etxean aldare bat jarri dutela, Mexikon oso ohikoa delako, egun hauetan, hildakoen argazkiak jartzea, eta loreak, eta kandelak, eta jateko zerbait, benetan, tradizioak ala dio eta, uste dutelako, hildakoak bisitan etorriko direla, eta, aritu nintzen ni aldarearen argazkia ikusten, eta txakur baten argazkia zegoen, eta pila bat onkitu nintzen hori ikustean baita ere, zehaizu, txakurrak ere, batzuentzat familiako kide dira, eta agian bisitan etorriko dira, gau beltza dela, eta ez dela. Galdetuko dioguea kontatzen digun berak handik, ezagit, nola bizi duen Euskaldun batek gau beltza Mexikonea kontatzen digun. Baina, gau beltza ez gaino, Jana? Bai, noski, karo, eske beti hori arte eszenikoak ere, gauza pila bat eskaintzen dizkigu, Udazkena da arte eszenikoen garaia? Udazke, esango nuke baietz, ez? Zegero udaberrenuntz, guraldi honarekin, igual kale ikuskizun geixeo edo, baina udazkenerako hor mantentzen dira aretoetan emanaldi gehiago. Ze kaleko ikuskizunak eta ezberdinak dira, nik uste dut motzagoak batzutan, sorkuntzak agian beste garai batean egiten dira, nik uste udazkena potente etortzen dela, normalian. Eta plan hona dia, ez, olako, gaur, gaur ez dago olako egun tristea baino. Egun tristea, gaina azte bururako txarromen datorrez, behan hor, areto baten asko zoeto. Zoragarria. Gaur gau beltza ospatu nahi ez baduzue, edo ospatu nahi baduzue, aurretik ere zerbait egin dezakezu. Adibidez, ni ikustera joan zaitezkete, Lekeitioko ikusgarria aretora txaleko 8:30. Eta gero bertan ondo pasa ondoren, jarraitu gau beltza ospatzen. Plan polita. Biztanleri gabeko etxeko biztanleak lana eskainiko du Urrup antzerki taldeak Beasainen bertako Usurbe aretoan 8:30. Istripu bat jasango dute 2 pertsonek, eta inguruan etxe bat bakarrik dago, orduan etxe horretara joango dira. Horrela esan da, beldurrezkoa izan daiteke historia. Uste dut komedia dela. Baina, planteamendu bezala gau beltzerako, izan daiteke egokia. Badaukagu beste lan bat, Txubaskos. Bezala uler dezakegu, jokua, ezakit humorea hortik. Txista hau da pixkat baina semanita, Txubaskosena. Hau da, pixka bat. Argazkia ere alakuxea da, uste dut. Baina agian, ikus dezakun, zer den. Lazkaoko Areria Kulturgunean 8:00 eskainiko dute, katapulta turraren barruan, eta humorezko ikuskizun bada. Ezin omen gara bilekutan aldi berean egon, ez? Oraingo ez dugu gaitasun hori, ni behintzat ez, zuek, ez. Baina, bagara gai, bizkuntza aldi berean itzaireko, ez? Gu, euskaratik gaztelera saltotin pun. Hortik abiatuta, uste dut agian elebitan ere badela, baduela jokuak ere izenburuarekin, ikusin beharko da zer eskaintzen diguten. Jon Plazaolak bere lan berria Atxa estreinatu du, baina jarraitzen du Tutun Platzekin, eta Aramako hiri arte aretoan eskainiko du atxaldeko 6:30. Oso ordua proposa iruditzen zait. 6:30, bai. Gero eta korrik ibiltzen afaltzeko edo niri beti gertatzen zait, joaten naizela 8:30 emanaldi batera, kontzertu batera, antzerki batera, 2 ordukoa dela, ateratzen naiz 10:30 eta ez dakit nun afaldu, aurretik ere goiz iruditzen zait afaltzeko eta digestio egiteko, eta beti 6:30 oso ordua proposa. Eta egia da, oain gaua ordu hortan iten dala. Orduan sentsazio nahiko antzekoa da. Txaspiteretan june, edo 6:00. Eta nikon hartu behar dut, antzezle, musikari, ez dakinik antzezle bezala esatut, edo dantzarientzat iruditzen zaidala, asko zegokeagoa. Zega, txaleko 8:00 hasi emanaldi bat egiten zintruen igon, 9:30 amaituko dena, afaltzeko ere gero auskalo, gehi bueltatu. Bai, guztiz. Egia da, gero nik orain hau esaten dudala, baina lehen lan egiten nuela jornada partidan, eta gero arratsaldez bateratzen nintzela 8:00 eta esaten nora, karo, zergatik programatzen diazu zerbait arratsaldeko 6:30, jendea lanean dago ordu horretan, ados. Ezin asmatu. Ez egia da. Edo agian bai. Ez gehiago dauko Jana. Dantza ikuskizun batzuk ere gaurko baditugu. Iruñako Museo Unibertsitatean 7:30 Nozes lana eskainiko dute, Let Siluet konpainia, naparra da, bera, eta Iruñako kamara abesbatzak elkarlanean egin dute, Igor Stravinskiren Les Nozesen
oinarritutako lan hau. La Sala konpainiak bere lan berria ere badauka eta beste baten prestaketan dabiltza, baina oraindik 10 urteko ikuskizun hori eskainiko dute gaur Eibarko Koliseo Antzokian 7etan eta korrika joaten bazarete, korrika ez, baina eguerdiko ordu batean Two One Love Errenteriako dantza gunean eskainiko da. Dantza eta antzerkia uztartzen dituen lana da eta hemen aipatu dugu lehen bere protagonistetako bat dantzaz konpainiako kide delako eta hemen gurean izan genuelako. Olatz Egia dantzaria. Kasualidad da, Olegi egin ziartaren egia entzuten ari, gara? Bat aukeratzea da, zer dugu kantatuko, zer dugu kantatuko. Eta biharko eguna, batzuentzat berezia izango da seguraski, asko familia bisitatu, hierri eta horrelakoak orduan egia da proposamen gutxiago ere badaudela, baina badaukaguna izan ezkeo arte esteniko ez gozatzeko aukera, itzulera antzerki obra, eskainiko du Dejavu konpainiak Durangoko San Agustinen 7etan eta igandean berriz Irunen izango dira Amaia Kulturzentroan ordu berean 7etar. Nor naizen baneki lanak esan genuen joan den astean abiatu zuela bere ibilbidea Donostian eta Azpeitin izango dira bertako antzerki topaketetan 7etan bihar. Eta ez aki Donostiako Gaztestenan 7:30 eskainiko da dantza ikuskizun hau, Daniel Abreuren lana da eta norberaren lekua, herria eta horrelako, herri minari buruz pixka bat hitz egiten duen lana. Proposamen gehiago? Bai, iganderako, baditugu. Zorretan lanak, Ika konpainiaren lanak eta Donostia antzerkisaria jaso zuena. Hendaiako Mendizola kulturgunean eskainiko da arratsaldeko 7etan. Aipatu dugu lehen Azpeiti, Renata ere izango da igandean bertako Soreasu Antzokian, atxaldeko 7etan eta dantza proposamen batzuk ere baditugu. Nafarroan dantza garaikide, ikuskizun desiente egiten dira, askotan bertako dantzari naparrek edo sortutakoak eta Itok, Los Arcoseko Carmen Bormentisa kulturgunan eskainiko da atxaldeko 6etan eta Olatz Larunbe konpainiaren eta bera ibiliko da dantzari lana izango da. Banakotasuna eta komuna edo zalantzan jartzen dituena. Beste lan bat, Nafarroan lemanaldi asko egin dituena, Kuosketan Bemabutere, Atarrabiko kulturetxean 7:30 eskainiko da eta Jorge Oteizaren lanean oinarritzen da. Gasteizera, Arabara egingo dugu, bade bat, Felix Petit Antzokian eskainiko dutelako atxaldeko 6etan eta Kukai dantza taldeak txalaparta eskainiko du Errenteriko Lekuona fabrikan arratsaldeko 7etan igandean. Eta gau beltza denez, gauza pila bat dauzkagu, eta aipatu ingo dizkizu, atzeri egiten zaizue. Primeran, bale. Jarriko dut, zabesti jarriko dut horrela gau beltza girotzeko, torten zaizu burura, eire da gure... Hori, nahi duruten gauza bakarra da. Txoina, izango dut Justin Bieber orain, ez zer. Txikitan jazz dance jokua, ubiko jokua, horzon kanta bat, This is Halloween. This is Halloween, bale. Zan, ere zerki bat guretzako. Ez dakizu bakat, hor hiltzauta buruan. Hauxe. This is Halloween. Zeinek abertzen zuen ez dakizu, ez? Hemen bat baino goio daude, gu jarriko dugu, hauxe bea. Euskal zen da, baino jazz dance omeraldi txiki bat hemen. Hau da? Itxura daka. Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us. Bueno, proposamen batzuk botako dizkizuet. Bota. Oian gustatuko zaizu. Benetan? Leioan,
Bai? Txokolata da. Ua, zergatik gustatuko zain neri hori? Ba, txokolata gustatzen zaitzulako, Jana. Eta gainera egingo dute lehioan txokolata da, gero gure ohiturak dantza taldearen ikuskizuna, gero kale jire ibilteria, eta amaitzeko matraka elektrotxaranga. Egia esan, elektrotxaranga oso zalea naiz. Oso zalea zara, Baina falta dira txurroak edo zerbait egongo, igual txokolatadarekin zinkuste baietze, ez hor bustitzeko Bai, berkoa, solido pixkat. A ber, bermeon, mozorro taierra. Bueno, hori zuretza eta proposada. Beldurrezko makillajea, eta escape room edo iesgela bat, gaztetxoen entzat. Escape roomik antzezlan egiten dut. Begira, oso proposa gorko. Sodupen, beldur pasabide bat, egin dute. Gara hor zu, bagizu, sartzen zara, ezek duzek gertatuko den, eta pospozik sartzen zara, eta ateratzen zara, negarrez beste aldetik, beldurtu egin zaituzte. Trauma berri batekin. Hori da. Gazteizen. Bota. Ziria edo saria, egingo dute da, herriko saltokietan, dekorazio lehiaketare bai, txokolate jana, txokolateak, disko festa, eta, bueno, gauzatxo gehiago ere bai. Astigarragan, makillaje taierra, fotokola, makillatu ondoren, ez, fotokola iteko. Kalejira eta koplak. Bueno, mola herri giroan sartzeko eta bai. Burlatan, hau asko gustatu zait. Bai? Egingo dute, jinkana bat, ondoren gozokiak banatuko dituzte, eta ondoren liburu zozketa bat egingo dute. Niri liburuak asko gustatzen zaizkidala, eta orduan, aitzaki ona da. Eta liburuak izango dira tematikakoak, ez? Hori ez dute esan. Baina nire gusta, ondo? Endaian. Sorgin dantza. Gumen, nahiko sorgina gara, dantzan gartzen balen bagara, gu ere sorgin dantza. Akelarre bat. Jeikia diren musika ikuskizuna, hori ere, endaian bertan, gaur bertan gozatzeko. Ze gehiago. Nik bat dakat Orion, gaur nire bikotiak basanderetaz inberdu. Eta guri dago? Ez dakit, baina umiak seguru bat, ze pixka bilurgarria da. Beldurra baten du? Sortu berduena. Herrian ziar mitologiako pertsonaia ezberdinak jarriko dira, eta umiak ez dakit hor jinkana modu bat edo emerko du. Eta nahiko kurioso egite zait, eta irudiak ikusitut, eta ondo dago. Egia esan zepena ezin garela bilekutan batera egon, ez da. Gaitasun hori, botere hori, wow, magiko izango zen. Hori egia da. Zenit bat baino, gustatu zaizkite? Bai. Gehiago ere baditut, Bai? Benetan? Venga, bota. Venga, mungian? Bai? Berpiztuak izeneko ikuskizun beldurgarri bat emango dute. Eta gero magia taierra asierkidan magoarekin. Eta eduki genuen hemen, bigarren kafean. Entzulek badakite, niri magiak beldurtu egiten hauela. Ez dudalako lortzen ulertzea nola egiten dituzten gauza guzti horiek. Eta orduan, nahiko gau beltza giroa da niretzako magia ikuskizun bat. Zaratamon ipuin kontalariak, eskulan taierrak, eta diskofesta. Diskofestarena asko ikusten ari naiz. Gaur biak? Leku dena. Diskofestaia bate baino egin joiten du, klaro. Bastante diskofesta du. Dena. Donostin zezenzuzkoa. Makillaje txokoak. Antigua auzoan akelarrea. Fantasiazko eta beldurrezko zinemaren astearen baitan Paul Urquijoren gaur da estrenaldiak filmaren emanaldia. Aurretik egongo da makillaje saio bat bulebarrean. Eta egongo da kale jira bat akelarre estetikaduna Zurriolaraino. Zot bulebarretik Zurriolaraino. Akelarre estetika horretan, gaua itzakia da hartuta. Egingo dituztela horrelako bueltatxoren bat. Maiabian kuiak margotzeko taierra. Eta beldurrezko makillajeare eskainiko dute. Koplak abesteko kale jira herrian zer, eta gero antzerkitxoren bat. Beraz, guk batzuk aipatu ditugu, baina zuek begiratu zuen herrietan ere zer egingo den, esan bezala, hasi zen topagunea duela urte batzuk berreskuratu nahian gau beltza. Aipatu dugu lehen ere Euskal Herrian badauzkagula aztarnak aspalditiko ospatzen zela egun hau, baino egia dela azken urteetan ospegiago hartu duela eta berriro ere boitura batzuk berreskuratu nahian dabilela jende, eta izu begiratu zuen herrietan zer dagoen antolatuta, agian espero etzenuten zerbait dago, eta gozatu ze horrelako gauzak gehien bat
hauek ez dituzte kate erraldoiek antolatzen, hauek edo auzo elkarteak antolatzen du, edo begirale talde batek antolatzen du, edo euskaltzale elkarte batek antolatzen ditu, beraz, aizu, beraiei ere babesa eskaini bertzaie, beraien lana txalotu behar da, eta beraiek, egiten duenak zentzua du, gero herriaren babesa jasotzen bali badute. Nik beste, ospatu berdan beste gauza bat nahet komentatu, ez dakala zerikusikan gau beltzakin eta horrelako ikan, baino gaur hasiko da Euskal Herriko gazte feministen batera jotze topaketa, Zaldibarren, han izango da, orduan nahi nun horre, epamatin, horre lan handia daola, feminismotikan, antolakuntza handi bat dago, lan handi bat, lanketa handi bat, aidea egiten azken urtetan, eta, gaur izangoa elkartzeko eguna, eta bihar ere bai, hitzaldi asko daude antolatuta, Zaldibarreko herrian, ez dakit, adibidez, gorputz politikoak, argaltasun araua eta erresistentzia lodiak, hezkuntza feminista, dragen showa ere egongo ala ikusten dut, bog eta hierrak, danetikan eskeniko ala, eta hori, hemen ere bai lan handi bat dago, eta daipatu berra zeola. Bai, ze gainera behar asko daukagu, ez dugu gaurko saioan aipatu, pentsatu dugu uneren batean aipatuko genuela, baina, bada atzoko berria ez, bortxak eta delitua leporatuta kartzelan sartu dituztela Iruñako erasoari lotuta, atxilotuta dituzten 4 gizonak, eta epaiak esan duela, ies egiteko arriskoa ikusi diela 4 atxilotuei, eta espetxeratze agindua duela, ze Iruñako Karpa Unibertsitarioan sexu eraso bat egitea leporatu diete, emakume bat topatu zuen gazte talde batek erdiko nortea galduta, eta eskerrak topatu zuten, eta lagundu izan zioten, eta protokoloak martxan jarri ziren, laguntza eskaini zion pertsona talde honek emakumeari, eta horrela, emakumeak salaketa jarri du, medikuarenean izan da, eta atxilotu egin dituzte, 4 gizon, 25 ditu gazteenak eta 33 urte zaharrenak jende gaztea da, eta gaur gaueltzaz ari garela eta beldurrezko historiaz ari garela, ez dago hau baino gauza beldurgarriagorik, zu ateratzea lasai asko zure etxetik kalera, zure eskubide osoz, joatea festara, erosketetara, medikura, eskolara edo zein lekura, eta etxera ez bueltatzea, gizon batek edo kasu honetan bezala gizon batek baino gehiagok eraso egiten dizulako, eta hori bai dela beldurrezko pelikuletako historio bat, baino asko zokerragoa, ze gainera hau benetan gertatzen da eta egunero gertatzen da. Zuaitzak bezain soil, otzamarrak basan, ikusten ez dugunaren gainean. Eta bagoaz aurrera, beldurra ematen duten kontu gehiagorekin. Ze hemen albisteetan benetan monstruo ugari topatzen ditugu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Oh boy. You said your phone was broken, just forgot to charge it. Whole outfit you're wearing, God, I hope it's ironic. Did you just say you're finished? Sabrina Carpenter abeslariak Manchild izeneko abesti bat egin zuen gizon tontoentzako. Beraiei eskainita. Gehienentzat. Bai, gizon gehienentzat, eta bizkat gure ere serki bilakatu da, eta uste dut, gure burrengo reportajaren protagonista azaltzeko oso aproposa dela Manchild kontzeptua.
ere, Bito Kiles izango dugu izpide ire. Zer duzu, txundituta zaude gizon honekin? Demoa noa, bai, nahiko txundituta, hori baldin bada hitza. Ze tipo honek emategun kontenido dana, asko aztertu berda, eta gauz asko daude bere irudian atzian. Eta bueno, atzo gertatu zana Nafarroako unibertsitatean, Iruñan, hor gauza asko de komentatzeko, bere jarduera hori ez dela burutu, gazte antifasistak eukizitulako aurrian, eta aurre egiten, kaliak hartzen, eta ordun Bito Kilesek itzun bestikan euki atzea bota baino, nahiz eta polizi bandada bat euki bere alde, eta 8 segurata, baina bueno, horrekin ikustezu ja nondik datorren, bueno, pixka bat kontestuan jarriko dugu zendan Bito Kiles. Nor da Bito Kiles, egongo da jendea ez dakiena. Eta gero bukatuko dugu batzeko komentatzen, ze bai, badago ze komentatu. Venga, zein da Bito Kiles? Bito Kiles da pertsonaia bat, bueno, Bito Zopelari Kiles da gaizena, Zopelari bera eta italianoa da, eta hain zehazki beha imigrantian aurkako diskurtsoa zabaltzen nahi da etengabe, hori nahiko azpimarratzeko gauza iruditzen zait. Ordun hori, Eltsen jaio zen, 2000 urtean, eta berez, kazetaritza ikasizun Madrilgo Complutense Unibertsitatean. Bueno, baina zalantza daude. Ez daka, titulo hori. Jende asko, berekin ikasizun jendiak konfirmatu du, sare sozialetan bidez. Ustet unibertsitatea beak bai konfirmatu zula, handikan hor badazkala asignatura batzuk atea gabe, eta kredito batzuk pendiente, eta ez ditula burutu. Baina, bueno, beak esateu, kasetaria dala, eta titulua dakala, argazkiak zabalu zituen graduatu ondoren jartzean zinta horrekin, bueno, dana bulo bat, hau bai, beste behin. Eta, bueno, hori da Bito Kiles pertsonaje bat, kazetari bezala ibiltzen dana, eta espazio asko bere ganatzen aidana sare sozialetan, eta EDA-TV edabideantzak, Javier Negre fasistan zuzendaritzapean daun edabide hontan iten du lana, eta adibez, legebiltzarreko korrespontxal gisa emantzan ezagutzea, diputatuan kongresua estaltzezun, eta asko korrela ezagutu genuen, Nikolas ezagutu nik horrela ezagutu nuen, hortxe egoten dela ez, kanpokaldean, ateratzen diren politikariei galderak eginez kaletik, eta gero bideoiek igotzen ditu, moztuta, askotan. Bai, bere interesen arabera, ez? Bai, eta bere onurako. Editatuta bideoiek igotzen ditu gutxitan elkarrizketa osorik, eta horrela ezagutu genuen, bereziki horretan, ez? Gero horrela egia da Albise Perezekin ere aritu dela. Bai, Albise Perez sakabo la fiesta bere proiektu politikoakin lotu zan, eta mugimendu hortako prentsaburua izan omen zan, eta Europako hauteskundetako bere zerrendan agertu zan. Hori da. Eta, bueno, bere harreman horrekin Albise Perezekin, bueno, hasieratik egon da ultraeskuinai lotuta, beti diskurtso hori zabaltzen, sentsazionalismoa muga eramaten, eta adibide bezala, aurreko urteko dana, Valentziako danan tragedian ondoren, Kiles eta Albisek, supuestamente, intzun donazio bat intzuen erropana jende kaltetua emateko, eta behaien erropa zabortegietara botatzen ari zialan, bulo bat zabaldu zuen, eta pasadan aste honetan konfirmatu dugu, hau, gezur bat zala, eta estrategiko kintzuela, eta audio batzuk eta hau dana gezurra zala erakusteko. Hau da hasiera baten esan zuten, ez da? Esto es increíble, está tirando toda la ropa que habéis donado para Valencia, concretamente al municipio de Alfafar, a un vertedero. Fijaos, están tirando toda la ropa que habéis donado ahora mismo a la basura. Si están haciendo esto con la ropa, imaginaos qué harán con la comida. Bueno, hauxe zabaldu zuten beraien saretan, Albisek eta baita Bito Kilesek ere, oraintxe urte bete da, atzo, ez, 29 urte bete, Valentzian goidiak 230 pertsona inguru, eriotza inguru eragin zituela, eta garai hartan ere, guk aipatu genuen irratsaio honetan txalotzekoa zela zenbat bolondres joan ziren adibidez Euskal Herritik, suhiltzaileak, udaltzainak, herritarrak, norbanakoak, elkarteak, nola joan ziren laguntzera, beste batzuk aprobetxatu zuten
tragedia erraldoi hau, horrelako gezurrak zabaldu eta beraien ospea areagotzeko eta beraien burua txalotzeko. Baina egia da, gezurra dela, baieztatu dela. Eta gezurrak utxira dute behar. Sí, dígame. Hola, muy buenas noches, don Marcos. Sí, dígame. Es usted concejal del Ayuntamiento de Alfafar, ¿verdad? Alfafar. ¿Quién eres? Mire, verá, soy Vito Quiles, periodista, le llamo a colación de una información que hemos publicado recientemente, era para contrastar una noticia. Dime. Pues que es que nos ha llegado... Hau da, lengurteko azararen zazpian, Alfalfarreko zinegotziari egin zioten deia. Bolsas con material que han enviado miles de voluntarios por toda España hasta el ayuntamiento, concretamente ropa, para realmente no darla a la gente que la solicita y ha acabado lamentablemente en el vertedero municipal, no sé si le consta. Ha venido mucha ropa y se ha empezado a amontonar en el grupo donde tenemos la ropa, ¿vale? Tenemos médicos ahí, incluso hay una bióloga que nos dijo que eso era un foco de infección Bueno, ari dira telefonoz Marcos Gonzalezekin, Vito Quilesek deitu dio, uste dugu albisa ondoan duela Marcos Gonzalez zinegotziari esateko, saiatzeko gainera, galderak egiten dituen moduarengatik zinegotziak onartu dezan donazio gisa jasotako arropa bota egin dutela, eta orain Marcos Gonzalez entzuten ari gara, eta Marcosek aipatu ditu medikuak eta biologoak, eta Marcosek aipatzen du dei honetan 9 minutuko dei honetan, arroparen zati bat ez erabiltzearen arrazoia erabakia taldean hartu zutela, aholku mediku eta biologoi jarraituta. Hori da. Claro, entonces, si esa ropa contiene ese tipo de infecciones, piojos o húmeda, usted entonces insinúa que los voluntarios han enviado ropa defectuosa a los afectados. Kontua da, hemen buelta ematen saiatzen dela Bito bai, berak etzuen egia entzun nahi, berari bosta xola zinegotzi horrek ze esan behar zion. Orduan, erantzuten dionean, ondo gainera, eta jakin gabe, elkarrizketa hau grabatua izaten ari dela, erantzun da ere, Bito saiatzen da buelta ematen eta beste galdera gehiago egiten. Deia oso ez du jarriko 9 minutu dira eta gainera gaztelaniaz, baina amaiera aldea Marcos González zinegotziak esaten dio, gonbidatzen zaitut etortzera Alfalfarrera eta ikustea benetan zer ari gertatzen eta nola ari garen lanean egoera zail honetan eta bapateko erreakzioa eskatzen duen egoera honetan eta etorri zaitez eta ikusi zu lehen lerroan jarri eta benetan ezagutu gure egoera eta esaten dio ez dela bidezko hau telefonoz horrelako ez dakit, ensaiamendua edo egitea, eta esaten dio, zera. Bideoa grabatzeak ero birala entzan ere bai. Baina laguntzera eta lehen lerroan egotera zinegotziak esaten zen bezala lasai. Eta albizekin zuen zikindu intzan erropa. Hori batzen naiz belauniko jarri zala, ez? Hori da, laguntzen ontzala simulatzeko. Bai, nik uste eta dela adibide garbiena zein dan bere kastaritza deitu albazaio honei, bere izaera ideologikoa nola aprobetxatzen duen, ez herria informatzeko, baizik da propaganda politiko mediatriko tresna atiten, gorroto diskurtso bat zabaltzeko, interes jakin batzun zerbitzua iteko, eta bere jarduna astintzaie, edo influencer politiko baten antzekoa omen da, eta ez kasetari bezala. Bere sentsazionalismoa da bere hartata. Orduan horren arabera jokatzen du eta ez da kasualitatea oain fascismoan gorakada da hontan horrelako pertsonaiak ateratzea eta horrelako sare bat sortu du, jende pilua jarraitzaile pilua dazka, izugarrizko hotxai da hartzen. Baina, nik uste egia dela, gero atzo ikusi izan bezala eta azken egun hauetan ikusten nahi dan bezala, interneta ez dala kalia, eta kalian badaula benetan jendia, honen aurka ingo duna. Eta hori ikuste bentsa pozgarria dela. Esku bakarrak negari xil bat Espainean festako gaua
Nik uste dut Vito Kilesi gertatu zaiola gauza bat izan dela, ikusi duela Charlie Kirk estatu batuarrak, sekulako arrakasta hartu zuela bai sareetan, eta bueno, orokorrean ere podcast bat egitetik baita xaxatzaile modura eta ultraeskuinaren defendatzaile gisa eta gezurrak eta gezurrak baino okerragoak diren gauzak esanez, eta ikusi duela Charlie Kirk badakizue, duela hilabete pare bat akatu zuten, unibertsitate batean hitzaldi bat ematen ari zela, eta Vito Kilesek ikusi du orain, nola jendearentzat Charlie Kirk bihurtu den, horrelako nazio estatu batuarraren eroi, berak ere izan nahi duela, Espainiaren aldeko martirra. Eta jende asko kalderatu diture, bai, jende asko Charlie Kirk hil zuenean, esatezun, hau da, Espainian Vito Kiles hilko balue bezala, orduan nik uste beak bai. Hola, ikusten dula bere buruaz. Bai, guztiz, jendeak esan diolako, eta, bueno, espazio hori maten nahi zaiolako, gehien bat, orduan, bueno. Eta hemen ez dugu aztu behar, hain kutrea dela Vito Kiles batzuetan barregarria ere iruditu dakigukeela, baina Vito Kilesek daukala gorroto diskurtso bat feminismoarekiko, migrazioarekiko, ezkerrarekiko, ezagit zenbat eta zenbat kolektiborekiko gorroto diskurtso bat duen, eta hori ezin dugu aztu, ze batzuetan oso erresa da pentsatzea, horrelako pertsonaiak pertsonai bihurtzen diren einean, badela telebistako gidoi batek idatzitako pertsonaia barregarri bat, baina ez da bat ere barregarria, are gehiago arriskutsua da. Fasismoak hori daka, gaitasun hori daka beste modu batea gorpuzteko, beste leku espazio batzuk bere ganatzeko, zer da fasismoan, atzean immigrazioan aurkako diskurtso bat, feminismoan, progresismoan aurkako diskurtso bat sortzen du, biktimismotikan, pentsamendu azke bat edo adierazpen askatasuna dan kakotxen artean hori da behik definitzeuena, eta ezkerran zentsura nazten du, eta harritargiko batzen da, ezkerreko mugimendu feminista edo independentistan edo tabarren aurka. Orduan Vito Kilesek hori gorpuzten du eta fasismoa gorpuzten du, eta horrelako espaziotan fasismoa lekua bere ganatzen nahi da eta iten nahi da leku bat nahi edo ez. Orduan hori Vito Kiles aida garatzen anti-Espainia dalako diskurso bat, dana da anti-Espainia eta anti-Espainia danan aurka junbergea, patriota, benetako patriota batzuk gea, benetako abertzale modukoak gea, eta horren danan aurka inberdeguk, eta hemen biktima gugea, ze gugea galduko geanak, gugea immigrantiak enduko gue lekua, eta bueno, hori da fasismoak egiten duna. Eta Vito Kiles hori da egiten. Orduan, bere diskurtsoa, nazionalista eraso ideologikaen zati bat da, ezakit gorroto hori aida hartzen, eta bueno, hori da gertatzen nahi dana. Eta ez da kasualitatea, esan bezala fasismoakin hori gertatzea eta horrelako pertsonaiak atatzea. Nori egiten dio kalteri. Aipatzeko moduko iruditzen zait baita ere, naiz eta kontu guzti honetan agian ez duen hainbesteko garrantzia, Espainiako telebista publikoak egindu aste honetan deialdi ireki bat, badakizue Gabonetan urteko azkeneko egunean, mahatxak jataren ohitura, urte zaharrak, kanpaikadak, telebista guztiek egiten dutela horrelako zuzeneko emanaldi bereziren bat, eta audientzia handia lortzen duen urteko unea dela, zer, etxe askotan, jendea telebistari begira egoten da, urte amaieran, amabi mahatxan, eta kanpaikadak entzuteko, eta deialdi publiko egindu Espainiako telebista publikoak esanez, mesedez proposatu zeinek aurkeztu beharko lituzkeen aurten kanpaika dauek. Pasaden urtean David Broncano telebista aurkezlea eta Lala Txus umoregilea izan ziren, beraiek elkarlanean audientzia oso ona lortu zuten, eta aurten Televisión Espainolak erabaki du jendeari galdetzea nork emango ditu.
bukatu dira bozketak, eta uste dut ez bada gehien, agian bigarren postuan edo geratu dela proposamen hau dela Vito Quiles eta Gabriel Rufián. Eta orduan, hemen badago amodiozko historio bat, beraien artean badakit ez dela amodiozkoa, baina sortu dela sareetan horrelako jendeak badu miresmena beraien arteko harremanarekiko, baina bueno, nik hemendik aprobetxatu nahi dut mikrofon hau esateko, baietz nik ere noizbait barra egin dudala Rufián eta Vito Quilesen arteko harreman bitxi honen arira, baina pertsona honek ez duela merezi urteko audientzia unerik altuenean espazio bat telebista publiko batean. Nik uste meme bezala hartu deula. Beraz, kontuz txantxekin eta kontuz bromekin eta kontuz horrelako erronkekin. Ondo nagola saltzeko. Hemen badago zerbait arraroa Gabriel Rufián eta Vito Quilesen artean, ez da, Eider? Eider, bai. Romantze bat, igual, ez dakit. Bueno, kontua da Vito Quilesek bideo viral asko inditula diputatu kongresuan sarreran, hor eutea politikari desberdinen zai, edo zer gauza galdetzeko, eta behaien, minuto de euro bat lortzeko behaien gandik. Orduan, hemen sortu da, bikote nahiko kurioso edo komiko bat, dala Rufián, Gabriel Rufián eta Vito Quilesen arteko, harreman bat. Ja elkarra zauten dira, amestaliz gunda Vito Quiles Rufián provokatzea, ja Rufianek ere jakindula pixka bat nola bere ganatu hau eta jokua nola segiu. Behin adibidez gertatu zen, Rufianek txantxetan esan ziola Quilesei, igo kamera pixka bat gehiago, eta Quilesek erantzun zion, beti goian, Espainiako bandera bezala. Eta orduan, horrelako interazioak, viralak egiten dira, eta komentario asko pestitu zaretan. ¿Qué tal? Pues mira, ahora justo hablábamos de ti. ¿De verdad? ¿Y qué decían? Que dónde está este tío. ¿Cuántas pulseras llevas, tío? Pues unas cuantas, muy españolas todas. Sube un poco, va. ¿Ahí está bien? Ahí. El otro día había una compañera tuya que llevaba como una infraestructura que jamás llevas tú. Sí, pues mis chavales han abandonado el Congreso, como iba a hacer usted en 18 meses. Pero bueno, yo le quería... Esa es nueva. ¿Sabes qué me pasa, tío? A veces que no sé qué taxi he cogido. A ver si le pone el himno de España en la radio, como le pasó una vez. Sí, bueno, tío, ningún problema. Y si algún día pusieran aranceles las pulseras, ¿qué haríais? Pues si usted se la pone, por ejemplo, al chándal, el arancel también se picaría. Bai, hor ikusi dugu behain interakzioetako bat, honek ere bai milaka, gustoko dut dazka, Twitterren, milaka bihotz, eta Rufián eskerriko politikaria izan arren, Quilesek horrezkatzen duen ikuskizun mediatikoa, kritikari gisa jokatzen du hemen. Hau da, eskuineko propaganda hori pixka beren ganatzen du, eta Quilesek nahi doian atea erantzun polemiko bat, Rufianek edo zer gauzak erantzuten dio. Edo zer gauza banal, garrantzi gabekuak, Rufiane badakilako ez erortzen joku hortan, baina nik uste askotan jakindula bere ganatzen. Eta tentsio horrek, ekarri ulare bai, hori, komentario asko ekarri ditu, eta ikusgarretasuna bilatzen duten edabideak, galdera, showa eta parlamentaria, gorarteko influencer mundu hau eta parlamentariak ustartu ditu, Quilesek kasu hontan, eta jende asko kritikatu du hau, nola ez, Quilesen sentsazionalismoa beste behin jarri dulako erdigunean, eta ikuskizun hutsa dalako. Orduan, beste behin sentsazionalismoa. Nere neska urdun dagoela esaten etorri zait. Tira, baina zer egiten zuen Vito Quilesek atzo Iruñean? Esan dugu Charlie Kirk, aipatu dugu bira unibertsitari hori, Vito Quiles dala pixka bat Charlie Kirk izan nahi duen pertsona bat. Orduan, dela hilabete batzuk, Quilesek, Charlie Kirken agertatuta hortik aste pare batea, formatu hori bere ganatu zuen, Charlie Kirkek erabiltzezuna, zala unibertsitate desberdinetan jun, eta bere gorroto diskurtsoa zabaltzia, horrela labortuta. Orduan, Espainiako unibertsitate desberdinetan, La España Combativa izena erabiliz, bira honentzako, bere ikuskizun edo bere, ez dakit zer dan, mitin politiko bat eitzen dio, baina da
beha jun eta zer gauza soltatzen hastean momentu bat. Orduan, unibertsitate desberdinetan saiatu da egoten, eta momentuz danek ez die baimena eman. Ez die baimena eman, ez die eman momentu ikan honei, ez die errastasunik eman sartzeko, unibertsitate barruan bere diskurtso hori zabaltzeko, orduan induna da, kanpoko espazioa fakultate aurrean jarri, eta hor bere jarraitzaile ezberdinak hor elkartzen dira, eta beha horra jutea, eta Espainiako bandera gatatza ditue, immigrazioako gozak esatitue, feminismoa buruz itzaitue, itzein, eta hori anti-Espainia diskurtso hori zabaltzen saiatzen da, eta Charlie Kirken eredua jarraitzen. Ez dakit berdin bukatukoan edo ez, baina momentuz hori da ona, eta atzo Iruña etorri zan, Euskal Herrira etorri zan, eta horrelako Unibertsitate Navarrako komunikazio fakultatean naizunin bere mitin edo show hori, eta unibertsitateak etzion utzi. Orduan, elkarretaratze bat deituzun, eta orduan, eragile antifasista asko, mugimendu asko, elkartu zian, bosterditan, fakultate aurrean, honei aurre egiteko. Eta hor, irudi asko utzi zuzkigun atzoko egunak, nola bitokiles etzan ez da azaldu, zeon jendetzagatikan, nola intzaion horren aurka, eta polizia hasi zan, oldartzen hasi zan, nahiz eta bito zeon hor, hor istiluak egon zian, eta nik uste garaipen garri bat izan zala gazte antifasisten alde, zalantzaikan gabe, eta gero batea zan bito, adirazpen batzuk ematen bere sare sozialetan, betiko diskurtso igualakin entzungo dugu audioa, eta ikusiko du zateun. Que vienen a escucharnos son iguales de miserables que todos aquellos que vienen a sembrar el pánico en esta ciudad que no lo merece. Están todo el día diciendo que ETA ya no existe, que ETA está muerta. El espíritu de ETA aquí en Navarra está más vivo que nunca, porque hoy han venido a sembrar el caos todos aquellos que justifican los 850 asesinatos y todos aquellos que desean... Gizona, betiko diskurtsoa ez da ezer berria. Eta beste behin ere gezurretan, berak komentatu zuen, Polizia Nazionalaren buruzagitzak ohartarazten dit, ezin duela ekitaldiaren segurtasuna bermatu. Euskaditik Nafarrora, talde proetarrak etorri direlako, eta poliziak 16 laban eta aizto atzeman dituela Bilbotik zetozen 2 autobusetan, ez? Eta Espainian askatasunerako, bizikidetzarako eta demokraziarako benetako arrisku bat zela ezker erradikala, eta sekulako mehatxupean zegoela, berak hori esan eta nahi zen segitan gobernuaren Nafarroako ordezkaritzarekin harremanetan jarri ziren gaiaz galdetzeko, eta bertatik adierazten zuten arratsaldean. Lehenik eta behin etzegoela jasota armak atzeman zituen inork, eta gainera aipatu zen egia dela bitokilesek ez zuela ekitaldirako baimenik eskatu, ziuraski esparru pribatu batean egitea aurreikusita zuelako hasiera batean, baina noski nola Nafarroko Unibertsitateak ateak itxiko zituela iragarri zen, berrek dena aztoratu zion gure bito gizajoari. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez da basutan, gaztunon eskutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Bitokilesek atzo Iruñan sortutakoa, ez dakit berak sortutakoa, baina kontatu nahi genizuela pixka bat nondik ateratzen den gizon hau zer gertatu zen atzo, ze azkenean esan dudan bezala diskurtsoak arriskutsuak dira,
Eta, atzo ostegun lasaia behartzuenak amaitu zuen polizien eta protestari antifasisten artean, istiutan, Iturrama auzoan, ez? Gainera 2 pertsona atxilotu zituzten, eta, tirabirak egon zian Espainiako poliziarekin eraz, agitatzaile hutsa, eta benetan, lehen esaten nuen bezala, txantxetakoa dirudiela, meme asko egiten direla pertsona honekin, eta, bere inguruko jende askorekin, baina kontuz, txantxa eta txantxa artean fasismoa etxeko sukalderaino sartzen du. Nik uste, zalantzai gabe aurrein bertzaiola fasismoai, kaleak hartu berdiala bestela behaik hartuko dituztela, eta atzo hori intzala ez da, oso arro gazteriaz, indako lanagatikan, behin gorputza jartzagatikan kalian, eta kaleak hartzagatikan, nik uste fasismo borrokatuin berdala, hemen dakau, ate jokadakau, ez da, barrua sartzen nahi da, eta kaleak hartuin berdia, borrokatuin berda, eta atzo ala intzan, eta horregatik etzan espektakulu hau. Eta hemen hola izan zan, baina Bartzelonan ere bai saiatu zan, Granadan ere bai saiatu zan, eta gazte asko eta hasian bere aurka, eta nik uste hori oso esanguratsua dela, eta baliatu inberdeula fasismoa borrokatzeko, eta norabide bat hartzeko, eta bengoz, hau aurrera emateko eta kontraiteko. Mentira ez dakitzen badenbora daramadan hemen ez da inorreturriko eta eseri zaitez ez dakitzen badenbora daramadan hemen ez da inorreturriko eta eseri zaitez badirudi mundu guztiak dakiela nora doan. Kontu alaiegoekin amaitu nahi genuke astea, eta entzule batek bidali dit, baldizkari bateko artikulo bat nik maite dutetan aipatu dudalako, gustatzen zaidala mozorrotzea. Tordan, bidali dit artikulu bat, Aliza Kelly astrologoak idatzitakoa, esanez, zergatik ez garen mozorrotzen gure zodiakoaren arabera. Beraz, galdetu nahi dizuet, zuei zertzareten, eta horrela esango dizuet, Aliza Kellyk zer proposatzen duen, ondo irutzen zaizue? Bai. Pixkat parranda giroan, jarriko dugu duplaren ronkola, eta goaz mozorak deskubritzera. Geltokian elkarriak gure esan bezain pronto nire buruan sartzen zara zurekin edo zer probatzeko presnago. Basteko, Oiana, zuk badakizu zure horoskopoko zeinua zein den? Bai. Zertzara zu? Tauro. Tauro zara, hori zure bai? Nire bai. Ara, biak zarete Tauro. Begira. Burugo gorrak, ez da, Tauroak? Hori diote. Segun, zu zertza, apiriekoa edo maiatzekoa? Maiatzekoa. Ni apiriekoa. Eta esango zenuke ezberdintasuna da hola? Ez dakit zein dan, baina esateu bada hola, ez dakit zehazki zen izangoan. Segunetakoa zea? Ni apirieko eta seikoa. Zu nesko za? Maiatzaren 10-rekoa. Aha. Irakurriko dizuet, astrologa honek esan duena. Beek, proposatzen dizue, mozorrotzea, White Lotus, telesaieko. Nik ez dut ikusi. Ikusi. Baraina, aitzakia bat, atzo bila aitu nintzen. Aitzakia bat gehiago, jazta. Victoria Radcliffe proposatzen du astrologa honek, eta hauxe esaten dizue, Gota. Inork ez du zu bezala aixiaz gozatzen. Segi. Beraz, Halloween honetan, zure venustiar espiritua bideratu ezazu White Lotuseko Victoria Radcliffe gorpuztuz. Luxua, ahoberoa eta moralki ambigu xamarra izateko ahalmena ematen dizu jantzi honek. Hau da, zure egoera naturala gorpuztea ahalbidetzen dizu, Moralki ambigu xamarra, ahobera eta luxuaren jarraitzaia hori esaten du. Luxua, Zer behar duzu? Behar dituzu perla batzuk, behar duzu soineko bat,
lorazepan pixka bat. Bai, bakitzen den pertsonaia bilatuet, eta oso horrelakoa da, lorazepan salia dela esango dugu. Eta, esaten du, lorazepan pixki bat, eta preste gongo zara zure abenturak nora nahi eramateko. Zurekin, berdin zait, zerekin, dena aldatu da batean, ezagutu zaitu danean. Bilatu ezin dan desberdintasuna, apirieko tauro bat, eta maiatzeko tauro baten artikoa. Apiriekoak, esateu, ari esan eraginpian omen gaude, energiatxoa geha, ausartagoak, ekintzaiagoak, pazientzik gutxio izan dezakete, baina ekimena eta indarrak gehiago, mugimendu eta erronka gehiago bilatzen meniteu, eta maiatzekoak Virgo eta Geminis eraginpian daude gehiago, lasaiagoak, konstanteagoak eta praktikoagoak dira. Eta tauro klasikoagoak omen dira, gu beste desberdino omen geha, ezta? Hori desberdintasuna, ez dakit, gero igerrikoan edo ez, baina teoria, hori da. Bani Capricornio naiz, eta astrologa honek niri esan dit mozorrotzeko Jet to Holidayko azafataz. Ez dakit ezagutzen duzuen, sareetan oso birala eginda Jet to, hegazkin konpainiaren iragarki bat, berdan emakume ahots batek esaten du Nothing beats a Jet to Holiday. Eta, bere ezakit eskaintzak edo zerrendatzen ditu, 50 euro aurreztu ditu. Pound, 50 pound, eta niri esan dit hortaz mozorrotzeko. Behar dudala musu zapi bat horrela lepoan jartzeko, bota zuri batzuk, eta nere azafata jantzirik dotorena. Ze Capricornioek lan etika oso ona daukagu, baina hemen jartzen du zer da benetan beldurra ematen duena, infernuko melodia horrekin gau guztia pasatzea, iragarkiko melodiarekin. Baina oso ona da, Oso ona da. Itxaskorra, esango dudala. Venga, saiazu beste, ez dakit inguruan duzuen beste horoskopoko zeinuren bat. Nere inguruko jende gehiena tauro da. Nere bikotia tauro da, nire lagunikoena tauro da. Ez dakit, pentsatzen azten ez, eta asko tauro dira. Eta ez dakit esaten beste jendia zer da nerez, ez dakit. Orduan nik esango dizuet, Kanzer balin bazara, Wicked pelikulako, Wicked musikaleko. Nera eta da Kanzer. Izan da dira Glinda Wickedekoa. Ze gauza bat esango dizut, hau hemen mezua, Jon Maiarentzat, ez dugu guk esaten, astrologa esaten du, Kantzerrek maite dute inusienteak eta gozoak izango balira bezala jokatzea. Baina izan gaitezen benetakoak. Fatxada perfektu bat besterik ez da, distiratxua, irribarritxua, baina dena gezurra da. Kontatuko izuet, behin aita juntzala, adako lauetaz mozorrauta, eta zan ada batetaz jantzita, eta koladore batekin eskuan, horrutziko dugu ez dokumentaiukan ingonen inguruan. Norbeak epaitu bezala hau. Superona iruditzen zait. Ideiak eman diezazkizukela mozorratzeko, Yuri? Bai, asko azkagero hor desenfokatua, katu desenfoka batetaz joteko. Horrelako itzjokuan salia da, eta burutzeitu, horrutziko dugu. Esan dudan bezala, egun hauetan mozorra asko ikusiko ditugu sareetan, apuntatu ideien bat, inauteriak iristen direnen Euskal Herrira, nahi dudalako mundu guztia mozorrotzea eta nahi dudalako mundu guztia kalean mozorrotuta, baina ostirala da, gau beltza da, eta ia eguerdiko 12 dira beraz, agur esateko ordua iritsi zaigu, oian amalitoren agambe. Datorren astera arte. Eire, ez dakigu datorren astean hemen egongo zaren ala ez, agizu gu hemen aizorratzak bezala garela, pixka bat buelta asko maten ditugula, baina, aizu, etortzen balin bazanak guk pox-poxik hartuko zaitugu. Bai, eta nik, lakusta asteburu feminista on izan dezazuela.
Keep calm and bigarren kafea.